Errepikatu nirekin, nirekin. Ez binarioa. Ez binarioa. Ongi etorriko nauzun eretzokora. Badakit, interneteko hainbat lekutan behiratu ezkero, ez bitarra agertzen dela, edo bitarra, ez bitar hori. Ba ez gaizki dago. Ez bitarra eta bitarra badira matematiketarako eta fizikarako eta lako gauzetarako. Pertsonentzako ez binarioa da, edo binarioa. Ni pertsona naiz, orduan ez binarioa naiz, ez bitarra. Eta badakit, adibidez Wikipedia sartzen baldin bazara, ez bitarra jartzen duela. Baina badako zagertatzen den, Wikipedia pertsonek egiten dutela, eta pertsonak erratu daitezke. Baina sartu nahi baduzue, Euskaltzaindiaren hiztegian eta bilatu. Euskaltzaindiaren hiztegian jartzen du bitarra, jartzen du badala matematiketarako eta fizikarako eta lako gauzetarako, eta binarioa pertsonentzako dela. Orduan, mesedez, ez esan pertsonari ez bitarra da. Pertsonari ez binarioa da.